Euskaltzaindiko kide berria aurkeztu nahi dizuet. Hemen da aurrerantzean Euskaltzain izango den... Xavier Euskitze, eskerramnitze, banekien otxekinko zenidatela. Ez, Xavier, baina zuetzen Euskaltzain diakoa. Bai, badakit, eta horrexegatik etorri naiz bidegabekeri handia hau konpontzeko. Beraz, Euskaltzain bezala eta mendik aurrera Euskaltzain buru izango naizen ez... Euskal Akademiaren aro berri bati bide eman nahi diot. Izan untxa eta ongi etorri Euskitzandiara. Euskitzandian egingo dugun lehenengo gauza, Euskal Hiztegi berri bat aurkeztea izango da. Azal honi esker libururik salduena bestseller bat izatea lortuko dugu. Pozarren erosiko dute Euskaraz ez dakitenek ere. Ikusiko duzuenez, ingeles jatorria duten hitzak kendu ditugu. Esaterako sexy orain onela esango dugu. Euskitze. Euskaldunak bere alaxe oituko dira aldaketekin. Ba bai, nire mutila sekulako mutil katxarroa da. Da oso euskitze. Oh, ze suertea! Nirea zea da, no esaten da orain, pixka bat alkain. Hainbatitz bultzatu behar ditugu. Bainontzi, kaiku, eta beste batzuk ordezkatu. Ez dugu esango gehiago lapiko. Esan dezagun beti, laratza. Bai, omen alditxo bat egin nahi izan diot, historian izan den humorezko saiorik onenari. Sorginen laratzari. Hiztegia nire hizkeran oinarritzen da, onena baita. Eta datorren Durangoko azokan mundu guztiari irakatsiko diot. Geizki. Okerre. Traketx. Penagarria. Benetan eskaxanduk ire euskera maila. Baina zer diok? Bernardo atxagan hauk? Ja, baina ez duk euskitzera menperatzen nire hizkera. Baina jakina. Nik neuk bakarrik hitz egiten jat behar bezala.